Medikura jo nintzen, danak esaten zidaten, osasun aldetik ondo zaude, eta ni ez dut ulertzen. Bapatean, nire buruak bum egin zuen. Hasi izan, bildurra edukitzea, gauza guztiak egitea. Hau dana hasi izan lanean. Bapatean hasi nintzen kriston pixagurea denbora guztian eta kriston mina neukan. Medikura jo nintzen, danak esaten zidaten, osasun aldetik ondo zaude, eta ni ez dut ulertzen. Gogoratzen naiz, urologo batek esan zidan, agian antsietatea izan daiteke. Landu egingo dugu eta ja pasako da, mina eta jarraitzen dugu ondo, ez? Bapatean, nire buruak bum egin zuen. Ja esan pixagurea, baizik eta hasi izan, bildurra edukitzea, gauza guztiak egitea. Kalera ateatzea, etxean egotea, autobusean jutea, eta hor zan non ikusi nun, deitzen duguna ez, trastorno obsesio kompulsibo, nire obsesioa hasi izan pixagurakin, eta gero pasatzen beste guztira. Gainera, nire bizitza hasi izan izaten kubo bat bezala. Ordu hauetan jeikiko naiz, ordu honetan joango naiz hartzera, hori dana egiten nun, ematen zidalako kriston atakeak, bildurra atake batzuk, uste nun bizitza horretan, kubo horretan, egongo nintzala hobeto. Gure gurasoak edo aizpa edo lagunak lagundu egiten zaituzte, baina egitan zu bakarrik zaude. Ez zaituzte ondo ulertzen. Azkenean zure bizitza aldatu egiten da. Ezin dezu lanera jun, ezin dezu lagunekin ondo ibili, denbora guztian daukazu obsesio asko, ez? Adibidez, etxeko atea ondo itxi duzuen edo ez, normalian jende askori gertatzen zaio, ez? Itxi alde atea edo ez, eta jun egiten zaizu. Tok daukagu jendearekin, zuk gimnasiora juten zea eta eramaten dezu. Juten zea kanpora eta eramaten dezu. Dago denbora guztian, ere bai gertatzen zitzaidan gasolinarekin. Ze gasolina bota dut, 95, diesel, ez du gehiago funtzionatuko, zaude egun guztia berberean pentsatzen. Niretzako oso garrantzitsua izan zen nire lagun hoberena, oso garrantzitsua zen berari deitzea eta berak esatea gauza normala zala, lasai, denborarekin pasa egingo da, ez pentsatu beste gauza batzutan, zure daukazu, gero niretzako oso garrantzitsua nire arreba, eta nire aita. Nire aita Alzheimerra dauka. Niretzako oso garrantzitsua izan da berak esaten nik oso indartsua naizela eta aurrera begiratzeko, ez? Nire lagunak nirekin egon direlako. Gaur arratsaldean etxean ezin naiz egon zurekin egongo gea. Eta gero nire pareja ezagutu egin nun justo oso gaizkin egonean, esan nion osasun aldetik burutik ez nagoela oso ondo, eta berak esan zidan berditziola eta nirekin egongo zala, ez? Oso garrantzitsua izan niretzako bi gauza. Bat, pokoa lantzea. Ez pilota automatikoarekin egotea. Niretzako hori eta kirola egitea fundamental. Horrez aparte, nire buruak esaten zuen guztia, ni kontrakoa erabiltzen nion. Esaten baldin badit jun behar naizela 12 lo egitera, beranduago jugo naiz. Badakit edukiko dudala atake de paniko hori, baina azkenean ohitura. Lagun batek esan zidan gauza hauek ahaztu egiten dirala, nik esan nion inolaz. Eta ia da, azkenean gauza asko jun egiten dirala. Orduan, pentsatu nuen idaztea. Eta, komentatu zidaten terapia bezala ere bai, azkenean idaztea oso ona zala. Oraintxe bertan, liburua garbira pasatzen ari naiz. Nire izenburuak gazteleraz uno hoyo despierta, pertsona berri bat ateratzen da, ez? Bizitza berri batekin. Eta bigarren izenburua da yo soy el dueño de mi mente. Azkenean, zu zaudelako zure buruaren gainetik, eta ez bera zure gainetik. Agifesen hasi gea talde bat sortzen, tokari buruzkoa, eta azkenean nahi duguna da prozesu honetan dagoen jendeari laguntzea. Gure artean ulertu egiten gea, hitz egiten duzulako, eta esaten, niri hau gertatu zait, eta hau gertatzen zait, eta beste pertsonak ikusiko du nola ez dan bitxo raro edo ez ezaguna beratzako. Orduan, talde honek emango duna da hori, zuk etortzea,
eta zure arazoak guri esatea eta ikustea, pues, soy uno más. Nire gustatuko litzaiake noizbait txarla bat ematea eta aldetzea, zein daukan arazo bat edo prozesu berberarekin pasatzen edan eta ikustea jendea beldurri gabe eskua gora eramatea,